Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Oharrizera joanen gara eta bertan Aitor Azkarate baserritar nekazari gazteak Leli robot de ordeño inguruan solastuko zaigu, beraia urte batzuk beraien ikuiluan behiaizteko robota jarri zutela eta berak robot honen nondik norakoak azalduko dizkigu eta ondotik Oharrizetik salto eginen dugu Iruritara eta Iruritan Arozberrin Jesus Urrutiak badakizu orain heldu zaigu sasoia ja instantin poliki belar boloak eta plastifikatzeko siloa egiteko badakizu beraiek Silotite markako plastikoa saltzen dutela aspalditik eta aurtengoan ze eskaintzen digun azalduko digu ze aukera diren eta ze ezaugarria izaten dituzten ere Silotite plastiko hauek eta azkenik saioari amaiera emateko Albaikideren atalean Oier Usandiza Albaiterua alde batetik azterketa genotipoen inguruan hitz egingo digu eta baita ere nola ez hazi sexatuaren inguruan eta azkenean badakizue nekazaritza eta abeltzantzan ere teknologia aurreratua dago eta Oierrek azalduko digu genetikako azken abantaiak. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko atal honetan esne sektorearen inguruan solastuko gara eta are hobekiago esan da badakizue esneko behiak jaitzi bar dire eta jaizteko sistema baten berri emanen dizuegu, berria ez da, baina nola funtzionatzen duen edo Aitorren pixe bat beraien informazioa edo esperientzia kontatu digute eta esan bezala Aitor Almandoz nirekin, Oharrizen gaude. Eta alaxe da ez, Aitor, zuek hemen ikusten dugu Leli astronaut jaizteko robota ez. Ez dakite noiztik handu zuen eta nola izan zenuten pixka bat, nolatan hartu zenuten erabaki hori? Orai 6 urte patu ginola, 6 urte dola, Eta erabakia izan zen, alde batetik bazinuen lotura hori ez, salakin beti ziren goizean 3 ordu eta atxaldean 3 ordu beti egunero fijo, 375 egun urtean. Eta unekin baduzu libertade gehiago ez, atxalde batez mansoxago torrite ez da japasten, igande batez iten duzu ordu batez lanak eta ez dakit da bertze libertade bat. Orduan erabakia hartu zenuten, pixka bat bizikalitatea izateko hobea robota Leli robot de ordeño erostea, baina badakigu inbertsio koskorrak izaten direla ez, azkenean dirutza bada, baina zuen kasuan ere, aprobetxatu zenuten diru laguntza bazen ere ez? Izan ginuen diru laguntza bazen eta aprobetxatuz, eta erabaki ginuen sartzea eta montatzea eta azkenean hemen dago. Alde batetik zuen bizikalitatea hobetu zenuten, baina bestetik ere behiak azkenean jaitzi bar dire eta behiak egunean bitan, ordu konkretu batean, beti ere jaitzi barrean, behientzat ere bizikalitatea hobetu da, ez? Azkenean behia noizta tranquilagoa dagoen, noizta gutiago mugitzen diozun, hobe. Orduan bera deitzen da nahi duelaik, jaten du nahi duelaik, dago behia ize tranquilago, eta orduan zenbata hobe. Ez dakit Leliren barruan, web horrian sartuta ere, ikusten da bikoitza leli.comen, hor izanen diren modelo desberdinak. Zuen kasuan erabaki ere beharko zenuten laguntza, pixo bat orientazioa jakiteko ze modelo hautatu ez? Hasieratik izan ginuen laguntza, Leliti beretik izan ginuen atentzio oso ona eta erabakitzeko orduenta izan ginuen laguntza errazona eta alde hortatik ongi. Martxan jarri zenuten robota eta batean, egun batetik bestera esaten aldugu, sala de ordeño jaiztetik pasatu zineten, robot berak jaiztea. Hasieran, behiak, oituratzea, pixo bat aldaketa kostatu zen? Hasieran kostatu zen, behiak azkenean daude ez, ohituta egunean 2 aldiz, deiztera eta ez da beti egunero berdina. Orduan, alako batean, libertadea edo itentzitzaien arraro, baina miga gazteak eta hola heldu zirenak ikasi zuten hasieratik arrasongi eta 2 hilabete edola martxan zagon.
nahiko ongi. Bueno, teknologi desberdina erabiltzen du ez, Leli robotonek bere lana burutzeko, tarteka ere, bueno, gauza guztia bezala hau azkenean egun osoan martxan dago, urte guztian, geratu gabe, tarteka ere ematen aldu ez arazoren bat. Bai, normal, gauta egun dago lanean, eta arazen bat obertze beti ematen du, baina egunero mantenduz, garbitu, aldatu filtroak eta mantenimentoak ginez, eta pixka zaintzen baduzu gauz guztia bezala gaten da ongi. Bai. Eta arazoren bat izan ezkero ere, Lelik badu bere zerbitzu teknikoa ez? Bai, Tortzen dire ere. 24 ordu deituta tortzen dire, 24 orduz. Bai. Beti badago bat guardian, gauez, eta zu edozein gauz duzula deituta tortzen dire, bai. Horun Leli robotak bera bakarri jaizten ditu behiak, eta horretaz gain informazio asko ematen du robot berak, ez? Ez da bakarrik jaitzi eta esnea bildu, tankera biali, baizik eta informazio baduzu haunitzez. Bai, adibidez, esneaz aparte, esnean kalitatea, gero rumea ere bai, behien susera badago edo ere bai, informazioa haunitz ematen du, bai, eta aparte kontrolatzen duzu haitxobe behia, baduzu ordenadorean, baduzu dato guziek hor, eta egunero ikusten duzu, gatzen zara kontrolatuz, kontrolatzeko hazienda bera kontzeko kontrolatuago, arrasongi dago, bai. Horun 6 urte hauen esperientziaren ondotik, garbi dago zaretela errukitzen ez, robot erosi izatea. Ez, bat ere. Arras gustora gaude, konten eta segitzeko ideakin, eta arras gustora. Robotetan ere, behitegiaren edo jaitzi barako behi kopuruaren arabera, zaten alda robot bat txikiago handiago edo robot bat baino gehiago, ez? Ez dakizuen kasuan, robotaren tamaina edo ezaugarrek moldatzen dire zuen behitegira? Bai, robot bat dago pensatue 60 behi, 65 gehienez, eta gu oraintxe berean gaude 58etan. Orduan nahiko ongi daie, zeren, sobera behi sartzen baduzu, ez ematen denborik denei deiztera. Orduan negurri betona da 60, 55, 60, hoi da negurri hoberena robot baten dako. Behia robotara jaiztera etortzeko alde batetik bere gorputzak eskatzen dio esnea kendu nahi dula, baina beste alde batetik ere aprobetxatzen duzu ezagik pensu pixkat emateko, zozerriatea emateko edo? Bai, orai batez beste haidire jaten robotean 6 kilo pensu. Badu aintzinean tolba bat eta behia sartzen den bezala maten dio pensu eta deitzi biztertean bera dago jaten. Eta hoi banatzen du, behia normalean deizen bada 3 aldiz, banatzen du pensue 6 kiloiek ordeino bakotxeko 2 kilo ematen dio. Ez jateko dena ordeino batean eta gero ez pensu gabe. Orduan banatzen du eta behia tortzen da errexago. Eta behin kopurua betezkero ez du pentsu gehiagorik ematen ez? Hoi da ez, behin janta tokatzen zaiona, segun zenbat esne alaberean ematen dio pensue. Orduan behin jaten duela behar duena, ez dio ematen gehiago. Esne kantitate aldetikan, badakigu bazkak ere zerikusia badula, kantitatea, kalitatea hobetu da edo? Kantitatea haunitz zerbait bai, baina hobetu dena gehiago da behien bizi kalitatea, behien iraupena, behia egoteko, behien azkenean bizi iraupena. Luzatu da gehiago, esnea ere bai, gehiago. Baina gehien bat, behien kalitatea, bizitzeko kalitatea bai. Hori garrantzitsua da, ez? Azkenean ez dire makina industrial batzuk, animali batzuk dire, beraien bizia dutenak eta beraien bizipenak, eta ez da gutxi ez, beraien bizikalitatea ere hobetzea ez? Hoi da, bai, azkenean bereitai bizi gara eta zenbat eta hobe zaindu ez, guretako hobe. Bai. Ikusten da behiak ere ja instanten hurbilduko dire baten bat esperun dagoela ere, behingo duguna da ikusi martxan, eta espero dugu urte askotan jarraitzea Lelirekin ez, robotarekin, eta beste nozbait ere bueltatuko gara, ea nola zebeltzaten. Eskerrik asko Aitor eta ondo ibili. Ongi, nahi zuen arte eta mil esker zuei.
Bigarren atal honetan Iruritara etorri gara eta badakizue Iruritako Zaldubi poligonoan aroz berri kokatzen dela, esperientzia handia duen enpresa, nekazaritza eta beltzantza sektorean, eta nire alboan Jesus Urrutia dugu, badakizue beti ere, berak ere nekazari eta beltzenekin kontaktu handia du, eta berak saltzen dituen produktu guztiak aski ongi ezagutzen ditu, eta horren inguruan etorri gara gaur, Jesus, urteroko bisita, baina garrantzitsua, poliki tenore aldu daia belarrak egin da silo egiteko, silo boloak plastikoan sartzeko, eta ez dakit, aurten ere zuek silotitekin egiten duzuelan, konfiantzazko enpresa dugu, eta hala da, ez? Bai, hori ardonzulik esperientzia handikoa, urtean kasualki hori apilaen batean egiten ditugu 40 urte, lanien hasi ginela, bai, eta bai, silotite hautetu ginuen, lehenbiziko hasi zelakotz, beti besteen aurrean goaten da, innovazioak egiten, patenteak egiten, produktu berriak ateratzen, eta horregatik fede handia daukagu. Ez dugu reklamazion bateri izaten, oso importantea da, lehenbizi hartan izaten zirean arazoak batero bertzen, orai aspaldi urtetan ez du bateri izaten, seinale hona da, eta honi zaldiz pixka iso patuta, baina badakigu kalitatea handi bat erosten dugula. Bai. Gure gibelkaldean, badire, pale azkarki, plastiko azkarki, oroi azkarki, zer eskaintzen du silotitek merkatuan ze aukera ematen du? Baditu produktu desberdinak, beti izaten dire gauz berri batzuk ere bai, betikoa dire 50ko zabaltasunean, 75koa, eta 15koa, eta gero badira 1280an, 1380an, horiek enpleatzen dira mailen partez, bai? Mailen partez, nola bolak batzuten sokakin hotzen diren, beste batzu mailakin, horiak dute produktu berri bat, maila patuaren patzen dute plastikoa, horregatik dute 1,28 o 1,28 zabal. Horrekin ze egiten dugu? Egiten duguna da protezione bat gainera ematen diegu bolari. Gero zulatzeko oso zailago da, haziendako, bitxuako, hegazkinak, ziratzeko katuak, eta horren kalitate hobea atatzen da, zeatik oxigeno gutio sartzekin, protezion gehiago izatekin, zilo hobea atatzen da. Orduan, tamaina desberdinak eta baita ere koloreak, ez? Ikusten ditu maiz belagai desberdinetan, kolore desberdinetako plastikoak, ez egite momentuan ze kolorekin zabiltzaten. Bai, hemen jendia beti gaten gara prezioen behiratzen digut, horren beltza den merkena ongi guaten da, nola ez duen sobara beroik egiten, eta ongi da baizik. Teorikoki, beltzak berotzen du bola, eta xuriak ez du berotzen, horren honi zaliz, udan, patzen modu esku bat, plastiko beltzen gainean, guatzeko da kistuen bero egiten duela, eta xurian jauz. Orduan, zerra nahi du, berua egiten duelaik, azukria plastikoen ondorat etortzen da, orduan, belarra jartzen da, beltzatzen da. Baina bada, behiak guztu jaten dute, zedek azukri gehiago du. Eta xurian berriz beltzalderat. Orduan, produktu berena, akonsekatzen dute, berdela tarteko bat, ez beltza eta xuria, orduan, berdea da. Lehenoko berdeak oso, degradatzen ziren, bazuten, pixka zaila zen produktu honek egiten, megorko nea produktu honek egiten dut ere bai. Plastikoa kalitatezkoa dela badakigu, esperientzia handiko enpresa, baina bere ere baserritarra profesionala dugu, eta baserritarrak bere lan ongin behar du ere, ez? Ez da aski plastikori kulpa botatzea. Berak, jakin behar du, bolori noiz egin, nola egin, eta hor ze gomendio ematen dituzu. Bai, dudik gabe, bola lehenik bazka behar da kalitatekoa, erren nahi du bere puntua moztu behar dela, lore atein zin, gero biltzean, albezin lur guti bildu behar da, ez da zuera raskatu behar biltzeko makinakina izaten du, dena ongi bildu, beda goiti iso moztu eta kalitatea bildu, ez kantitatea, bai? Eta gero, gero egin behar da bola pixkat idortuta, bertu dute idortu behar dela, eta gero egin behar dena da, kasu pixkat egin, zuetzen duzu bezala, bolak albezin zilindrikoak egitea, puliki, goxoki, prensatuz, bai? Eta gauza mantxeton egiten bada, produktu ematea ateatzen da bai. Altxatzeko orduan gero boloiek, demagun azkarki bolo egin ditugula, gero ere ezagitze nunbaitera altxatu behar direk, horrerek ze hartu behar da kontutan. Bai, kontutan hartu behar da, hasin erran dugun bezala, zilindroko partean, normalki lau kapa osikap bizaten dira, hor dago arriskua, hausteko bien katuak, gazkinak bai, oiduzkiak ere bai, iduzkion egiten badu, pesitatu degradatu. Orden importantea da, xuti patzea, hemen jendeak ez zantapatzen du, baina xutik hobe da, zerengatik gaineko aldean, eize protekzion gehiago du plastikoak eta bolak ere bai, orden hobekio
hobekio irauten dute. Eta bestaldetik hau izaldiz, batzen dugu arbol batean azpien itzela bilatuz. Bai gauzona da, baina badu bere gauz txarra, igual abarak etortzen dira, gatu ere gaten dira, ziratzen da isago, ez da, hobida toki garbi batean. Oberen izango zen, gainetik toldo txiki baten batea, bai? Bueno. Silotite erabiltzekin, Jesus, ez dakit, ze abantaiak ditu berez silotitek? Bueno, silotitek, bezala beti fabrikanteen aurrean dago, beti innovazioak egiten, beti investigatzen ari da. Orduen, lehenbiziko izan duzen 5 kapak egin zituenak, hori 7 eta bai 9 kap ere bai. Orduen, kapa zerra nahi du. Hori egiten dute, globo bat bezala egiten da, orduen azpian, badira 7-8 makin, proiektatzen dutena produktu desberdinak, gero elkarekin juntatzen dira, hemen gero plastikoan izaten dira. Orduen, normalki maten diote barneko aldetik kola, gero barnean maten diote zeat resistentzia izateko, beste bat memoria elastika deitzen dena, berriz deformazio bat barimeda, berriz bere tokirat itzultzeko, gero baduka berriz beste kola bat ondotik laixatzen duena, bai? Horrengatik hori dire arrazoia zerengatik duen kalidade gehiago. Hau nizade zertzen dugu, eske garestiago da. Bai, 3 € olako bola batean, suposatzen du bola bat belarrekoan, dela igual ameka 12 zentimo, erren dugu pesta da. Baina, bueno, iten baduzu irugun bola, dire 36 €, 6.000 pesta. Ez da sosa ikusten badugu, gero, kalitatea lurtzen dugula. Kalitatean lortzen da, hau nizaldiz ez gara, hogazten. Bai, bueno, ona da, bai, baina ima da analizatik ikusteko, nolantuen proteinak, nolantuen azukrea, nolantuen gauzek, ogatzeko kalitatea hobea duela. Hoi, indiak entenditzen nik ezten dut beti, zuk jaten baduzu txuleta bat o haragi bat etxean egindako aratze batena, eta kanpan garanja batien egin atuak estaina, pues, ez dut, bai, biak gorria dira, eta bai, baina badakigu, ez dela gauz bera, badakigu, batek kalitatea bat duela, hobekio zaindua duela, bestean berriz egurra eman diotela, ez dela gauz bera, orden, bali du pena, hau nizaldiz pizka gehiago pagatzea, bai? Azkenean, gastua da, baina gastori inbertsio bezala hartu behar da, ez? Zati badakigu gaur egunean beti esaten da, edo esaten dugu, azindak agotik sartzen duen hori kalitatezkoa baldin bada, azkenean, azindo horrek ekoizpenean ikusiko dela maitzak. Eta kasu horretan hala da, ez? Badakigu, siloan plastikoan diru bat gastatu behar dela, baina guztiz amortizatuko dugula segiden hori. Bai, dudik, badakigu pixka deixo gastatzen dugula, azuketan bezala, baina kalitatea o rendimentua izatea egunetek 10 zortzioi, gaurkuren hoia dira benefizioa, nola dena oso estu dagon, ez nina patzia pixka deixago, o ez nina pixka deixotatzia, o aratzia kilo batzu gehiago hartzia, kalitate bat ongi izatzen badizu, hor da rentabilitatea. Toi kaso nitz egin behar da, egia da bai. Jendeak esanen du, aroz berrin badakigu, hemen Silotite markako plastikoak badirela, rolloak salgai, baina ez da leku bakarra, ez? Jendeak, leku desberdinetan aurkitu ditzazke ere, ez? Bai, ni beti akonsejatzen dut profesional tokitan erosteko, bai tailarretan, bai kooperatibetan, non nahi aurkitzen behar dute produktu ona delakoz, bai, eta importantea da, gero, edozien problema arazo barime da, pues, norbaitek irakusi dezan, non duen problema atpatu dezala, berriz ez problema hori izateko, bai. Azkarki badire hemen, pale azkarki badire, baina gero segidan bapatean iristen delikan momentua, danak behar dute, danak golpen, eta beti gomendatzen duzuna, ez? Pixko bat eskaerak denborakin egiteko, ez? Bai, dudik bai ez. Hori hidridu zer nahi badela, bai bada, baina geritzen gara gabe, porque dienatozen da, otezak amen bat ematen ditu, geritzen gara gabe segidan. Eta gero fabrikan ere gauz bera dute, arazo handia dituzte, porque ez dute kalkulatzen ar, ez dute abastuik ematen ar, bai, egia da. Behar da, denborakin erosi, eta beti hobek erosten da, gainera, beti igual, primavera aldera erosten dela, lehenbizian, beti prezio hobi izaten da, beti normalki gero goiti ez gaten ikusten dutela fabrikak eraia saldu dutela, eta horren aproitzatzen dire pixka eta goratzen dute prezioa, bai. Ikusentzulek ez, badakitenak belar boloak imar dutera eta Silotitekin bildu, eta hor daitezela lehen bailen, ez, tontakeria da gero badakizu erosi behar duzula, toz erosi eta lasai hartu ez. Hoixen eta bera, eta badakitea egara banatzen denetan, eta badakite kooperatibetan, tailerretan, hemen ere izango dutela plastikoa, dodikabe. Osongi, eskerrak eman betiko moduan ez, azalpen guzti hauek emateagatik, eta espero dugu baserritarrak eguraldia lagun ere izatea, eta horrela danak kontent eta konforme ez. Hoxe, izan dezatela urtean bazka honitz, eta ona, eta honiz irabazi dezan, gero gastatzeko, hori da, hau dena kate bada, bai. Osongi, mila esker berriz ere, eta beste bat arte. Nahi duzen artia, mila esker. Azken atal honetan, albaikideren atala dugu, eta nirekin Oier Usandizaga albaiterua, eta bereziki, pixko bat genetikan inguruan, ze aurrerapen diren solastuko zaigu, eta hala da, ez, Oier, azkenean gaur egunean, abeltzainak behar dute
ekoiztu alik eta hobekiena, alik eta gehiena, eta genetikak badu zer esan guzti horretan, ez? Bai, ekoizpenaren barrenean genetika da gauzarik importantenetako bat, azkenean animalien genetikan oinarritzen zarelako gero asko ekoizpena, ez? Azken aldian genetikan bi aurrerapen izan dira pixkan aberilienak, ez? Alde batikan genotipatzea o genotipoaren munduoi, eta bestaletik hazi sesatuaren erabilera. Bai. Orduan ezagite genotipatze hori pixo bat horrekin hasteko ze aurrerakuntza dire, noiz egiten den, nola da, fera? Bai, genotipatzea azkenean da, orain dela urte batzu deskurritu zuten, deskurritu baino gehiago jakin zuten nola zeon egina behien ADN edo genoma guztia, orduan egin ziren genoma hortan zenbait parte errazionatu behien ekoizpenakin, ez? Esne ekoizpenakin, behien osasunakin, hankan transmisioarekin, zenbait gen intzituzten errazionatu ekoizpenaren area batzuekin, ez? Orduen, gaur egun genotipatzekin lortu dena da alde batetik, zu baldin baituzu behia helduek, jakitea ze balore genetiko edo ze ekoizpen balorea duten behioiek, eta sobretodo oso aurrerapen handi izan da zezenen munduendako, ez? Leno, zezen bat ateratzeko denbora asko behartzen, gastu asko ziren, adibidez, zezen bat sortzetik, jakiteko zezen hona zen, ez? Bost bat urte jute ziren, baina esateko zezen bat probatu ezela, eta zezen hona zela, eta gaina bidean, beste erraldu bertziren, haiek martxan jarri, eumatu, esnea ikusti, eta orduan ikustetzen zezen batek ze proba zuen. Gaur egun genotipoakin azkenean aratxoa sortzen delaik, ustez amata aita ona dituenak, bustaneko 4 hile hartzen zezkio, eta hortik egiten da gen estrazio bat, eta hor ja aurrikusi genezake, zezen horrek bere descendentzia nolako izango duen, bai osasun aldetik, bai ekoizpen aldetik, eta ze karakteristika izango dituen, ez? Eta horrek, ikusten den bezala, denbora asko eta diru asko aurreatu dezake prozesu hortan, ez? Azterketa hori egiten dutena, gero ja imaginatzen dut, laborategi edo espezializatuak izanen direla, baina zu egiten duzu pixo bat bitartekari lan horiek, edozein abeltzainek, ezagit hemen gure zonalde honetan ere egiten den edo ez, ez da gaizki edozein esplotazionean, beraien haziendan jakiteko zeintzuk utzi aintzinerako, zeintzu baztertu egiten dere. Zezen mailan zaila da, zezen mailan bat aurkitzeko zezen bat oso ona behar du izan, oso zezen konkretu bat, baina pixkat begia bota joduzuna, eta mundu honetan zaila da zezen bat horla eta hola ateratzea. Gehiago egiten da lana behi edo migen gainean, eta bereziki migen gainean. Gaur egun guk zenbait ikulutan palatatzen dugun lan egiteko modua genotipoakin, azkenean da identifikatzea edo bi arlo dire, edo identifikatu zein diren ikuluko migaiko berenak eta haien gainean egin lana, edo alderantziz, identifikatu zein diren ikuluko migetxarrenak eta haiek ez utzi gero oinordeko handik ateratzeko. Ekonomikoki, ezakit, proba hauek egitea eskuragarria da, edo zeinek egin dezake, geroz eta maizago egiten da prezepzio merketuelakoz. Hau egiteute laboratori espezializatu hau egiteko, eta erabiltzaituzte, esango litzake, analisi ezberdina daude segun zenbat gen beiratzituzten. Batzu beiratzituzte 50.000 pare de gen, beste batzu 5.000, beste batzu 4.000, orduan, karo, prezio ere bai pixkat bariatzen da zenbat gen beiratzituzun. Zenbat eta gen gehiago beiratu, analisi ere zehatzago izango da, eta ezagorri gehiago ere izango dute, ez? Baina normalean, hemen Espainian ibiltzen dena, 8.000 pareko gen bat, analisi bat entzako, ari gara hitzaiten 50 bat euro inguru hortan, ez da diru eda, baina, ematen duen informaziontzako ere, ez da inbesteko diru ede. Jongo bagina ja zezen bat begiratzera, eta nidezko begiratu 1.000 pare, edo, ja, beste dimentsio batzutan, orduan bai prezioa ja pixkat juten dela. Baina iruditzen zaigu gaur egun, abeltzainan eskuragarri dagoen teknika bat dela. Abeltzain asko, harrituak ez dire geratuko, zautzen dute, baina garai batean, dela 50 urte esango baliote adituko balizute zuri, honeta solasten esango lukete erotua zaudela, hori ez dela posible, ez? Baina gaur unean teknologia aurreratu da asko. Aurreratu da, eta oandik ere badu beraude sobera siniste ez dutenak, eta bai, ez? Poliki-poliki jendea dihoa hartzen, azkenean batzuk, nahiz eta jakin nola dagoen zientzia, nahiago dute erabilitzen probatuak, eta guri ondo iruditzen zaigu, azkenean bakoitza pixkat bere martxan dihoa. Baina, da gauza guzti bezala, abantzea bada, hasieran abantze guztiek, beti izate dute pixkat begiratu, zeharkako begiratu, baina denborakin, hau izango da gauz bete erabiliko dena eguneroko lanean. Eta beste abantaila edo beste mejora genetikan egin dena da, hazi sexatuarena, ez? Hor ere,
garbi egiten dugu zer heldu zegun, o zer nahi dugun. Bai, orain arte beti, sortzen dielaik aratxeak, normalean izaten da, normalean 155 idikoak eta 55 emeak. Beti dijoa idikoen alde diferentzia txiki bat. Ez? Orduen, orain dela urteak jasitzen desarrollatzen hazi sexatuan teknologia, azkenean egiten dena da, hazi ez ezena, hazi atatzen zaio, eta espermatozoide, esango nuke arrak eta emeak beresi. Hortako, sortu dire makina asko, eta makina horiek ere denboraz jundire asko mejoratuz. Leheno zuen fama gutxi ernaltzen zuela, azkenean zezena eta bertzen, kongelatzen zen, gero berrez deskongelatu, manipulatzen zen, gero berrez kongelatzen zen, orduen haziei ititzen zaion prozesu asko, eta prozesu hortan fertilitatea galtzen zuen desente. Gaur egun, zezena hazi atatzen zaion bezala, zuzenean makina batera sartzen da, makina batek raior laser txiki bate bidez, badu kapazitatea distingitzeko ze espermatozoide den arra doemea, eta automatikoki iteitu beresi, eta orduan ja zuzenean sartzen da, pajuela esaten den hortan, kongelatzen da, eta orduan gaur egun egiten den manipulazioa oso txikia da, eta gaur egun ikustitugun fertilitateak ere, kasi lehenoko hazi konbentzionalen iguala dire. Kasu honetan erabilpena edo beste azterketa genomikoak baino normalagoa da, jendeak aztertzen ditu haziak. Gaur egun esaten da mundu mailan hazi sexatua saltzen da konbentzionalen pare. Orduen dago erabilie asko erabilie da. Gero jendea jaztutzete esatea bateko bestek disoluzio bat hartzen du, hazia esatzen da 185. Orde 105 bat, teknikak oraindik ez duela afinatuen beste, idiko bat sortu laitekela, baina da 105, gehienez 103, baina abisatzen dugu batek disoluzioak hartzeko. Baina erabilie asko erabiltzen da hazia, ja oso zabaldu edo, eta oso erabilgarri da genotipaban teknikakin batea erabiltzeko. Azkenean ikulu batean plateatzen dugun lan egiteko modua gaur egun da, genotipoen bidez, migak ona baino goio, txarrena zein diren determinatu, haiek araiko zezenakin inseminatu, ez utzi haien ordoinekoak, eta gainentzeko guzti jarri hazi sexatua badakizula handik urruxak etorriko diela. Eta horrela lortzen du ez gure ikuilua, alik eta errentagarrena izatea, punterona izatea, eta gure bizikalitatea hobetzea ere. Lortzen da genetikoki puntan ibiltzea, eta gero lortzen dena ere bai, ikuilu batean gaur egun esaten da, rekria dela ikuilu baten gastuen 120, osea da gastu bat nahiko importantea. Orduan, baldin badugu rekria hori murriztu edo bere tamaina justuan eramateko, eta 100 gastuen 120 izan partez, 110 edo 15 izatea, hor dago ikuilu baten diru asko. Mundu mailan ez dakitze herrialde dagoen pixu bat aurreratua, bai genetikan, bai erabilpen aldetik eta investigazio aldetikan. Gaur egun mundu osoan dago zabaldu teknologia hau eta azkenean nuke esango herrialde bada honik erabat aurreatu, adibidez genotipoan afera hontan laborategi pribatua dire, orduen mundu mailan beraiek errez zabaltzen dire. Eta hazi sexatuan mailan makina gehienak sortzen dira estatu batuetan, eta makina gaur egun esango genuke esklusiba dutenak estatu batuetako dire. Bai egie da beste herrialde batzuetan jai dira desarrollatzen, baina hortan momentu hontan estatu batuek izango da punteruena. Songi oier, ikusten dugu alor desberdinetan bezala, nekazaritza eta beltzantzan ere geroz eta gauza berriagoak atatzen direla, genetikak badu izugarrizko garrantzia, eta garrantzia baldin badu, hortan zuek ere hor zaudete, baserritarrak edo abeltzainak behar duen horreri, erantzun bat emateko. Zuri ere eskerrak eman betiko moduan ere, zalpen hauek emategatik, jendeak gustora aditzen ditu, eta beste bat arte. Zure eta urrun arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman zuen arretagatik, agurtzen gara, datorren saio arte ongi segi.